zioan oinarritutako hizkuntza proiektua Markinako Veracruz ikastolatik Jose Irueta hizkuntza normalizaziorako arduraduna izango dugu. Orduan zeuri da hitza. Ja, bai. Bueno, egunon danoi. Bueno, niri bentsat tokatu zait hizkuntza proiektua saltzea hemen, seguruena danok ekiko duzue zeuen ikastetxeetan eta ba hizkuntza proiektua antolatute, igual eginda, ezta? Ta igual ba gukein dugune baino ba isalekeo bi izati, ezta? Nitzat importanti da bakoitzak berie itxi, berie ukitxi eta hizkuntza proiektu hori bentsat gitxienez izan da txile norberak norberan ikastolan, eskolan ikastetxin sortutako, hori importanti da, hausnarketa baten ondorioz egindako dokumento bat. Eta ez da txile izan bakarrik, dokumento bat hor kajoin gelditxuko dana, ez da? Gauza dinamiko bat izan betela. Bai, oza, ondarruzar ez hasina berbetan, eta pentsa barik inoz. Bueno, parkatuko duzu, bizkan norbi esona, eta... A ber, bueno, gietxu bat erakutsiko txu eta hemen hasieran ikusteko ba nundik nora joango diren, ba gaurko nik hemen landuko ditudan puntuak, ez da? Bueno, ikusiko dugu lehenengo hori helburua, zein dan gu bentsat zelan planteatu dugune hizkuntz proiektu horren helburua eta gero ba urratzak, ez? Ba, gu jarraitu dugun puntua izan di, bai, diagnosia hausnarketa bat, bai, garapena, eta garapenin barun ikusti dugu, ba, ze helburu nahi dugun lortu, lehentasuna emon helburu horiei, eta gero ba, ebaluaketa bat egin, ez da? Ebaluaketara oraindik ez gara heldu, gu dokumentua egin dugu bakarrik eta, bai? Gauza batzuk ebaluatu dugu, baina bera dokumento oso ez. Bale? Eta gero ohartxo batzuk. Nik uste dut, ba, baliagarriak izan daitezkeen ba, ohartxo batzuk. Bai? Harin egiten dut berba? Ez? Bueno. A ber, helburuan guri oso importanti iruditu zaigu ba, helburu bat finkatzea. Ez da zertarako erabiliko dugun hizkuntz dokumentu hori. Eta importanti da, garrantzitsu da, ze izanleke, ba, igual, guke gure eskolan nahi badugu jardun bidea izati bakarrik, euskararen erabilera, ingelesaren erabilera, gaztelaren erabileran jardun bide bat izati bakarrik, ero nahi badugu proiektu bat izati, ero nahi badugu gauza batzuk hobetu, ero zer nahi dugu guk hori dokumentu izati, ezta? Hori, bentsat, garrantzitsu irutik zaigu. Ze erabateko dokumentu izan, ero bestera bateko izan, gure eguneroko bizitzan, eskolako bizitza, ba hori bideratu ingo du. Eta izan berde, gure ustez, bideratu berda bena eguneroko bizitzako jarduna, bai? Ordun, bueno, ahi ba, karretako imutzat? Ez, hor da. Bueno, ordun guk, endogune da, pentsadugu, ba, gure helburu dokumentu hau egiterakoan, izango zala, ba hori, hizkuntzen, irakaskuntzan eta ikaskuntzan, eta erabileran, ba bizkat ordena bat jarri, horretarako egin dugu. Ordena bat jarri, ez da printzipioak ezarri eta koherentzia emon ba prozesu guzti horri, bai? Hori izango litzateke gure helburu. Horretarako ba pauso batzu jarraitu dugu, Ja, mutuntak. Listo, urratzak. Ahora lehenengo urratza gukein dugune, bueno, nik ez dut zuet esplikako barrun guk zer idatzi dugun, zer lehen esan duten modure, ni pentsaten dut ikastetxe bakoitzak beran errealitatearen arabera eduki bat, eduki berda bela proiektu horrek. Ez da? Ez da bardine ba, guk edo Barakaldoko eskola batek edo eukileikin hizkuntz proiektua. Orduan, mamine, barruko mamine, ba, bakoitzak berak ikastetxik landuko dau. Baina bai nik hemen azalduko dotzu eta purtxo bat guk ze prozedura ero jarraitu dugun. Eta igual egin ez dozuenok proiektu, ba igual ba, balizo dugu bizkate hone pauso gero hone korratzo jarraitzi, ezta? Ordu lehengoko egin duen esan bizkat, nahi gen duen hausnarketa bat eitzi. Bai, gure abiatu beti guk zer egiten dugu. Nundik urten behar dugu, bai? Zein da gure abia puntua, ez utzetik ez azteagatik. Bai? Orduan, engen duen hoxe, hausnarketa diagnosia, eta gero, hausnarketa horien eta emaitza batzuk, ez da, hausnarketa esati holanik erreza da, baina bihar handize da, eta nintzat igual puntoik garrantzitsuena da, eta bihar geixen eruten da bena, talde lan eskatzen dau, batzartuen bizaz, dano daki guzelan gabizen eskoletan, ez da, ordu ezin topata, nik aldoten inonek ezin dau, bai,
Orduan hori biharrasko eskatzen dago, eta antolatu bidozu ikastetxi be, erabatera ba, hori ahalbidetzeko. Bai, bueno, hausnarketa egin ondoren, bueno, hor dator, garapena, eta lehen ikusi dugun modure, helburuak planteatu denosuz, diagnosi atik, hausnarketatik, ateratzen dozu zen emaitzak ere esango dugu, era hausnarketa egin ondoren, ba, helburuak planteatzen dozuz, bai? Horrek gero gauzatu, eta gero ebaluatu. Bueno, gero ikusiko, jo. Klik, klak. Bueno, hausnarketan. Hausnarketa egiteko, nundik edan dugu? Zer hartu dugu? Zer ikusi dugu? Ezta? Bueno, ba, a ber, horri bilika nereaz eta eguaztenetan, ilin behin eta batzen eta hainbat dokumento eta ekarri zituzen batzarreta, ba, hizkuntz proiektuk gauzatzen juteko ikastetxe bakoitzak beran eskolan, ezta? Eta, bueno, gu bizkat indogune da, ba, Ulibarri programatik horra gertzen dizen, ba, esango du aldagaietatik, bai, eremu instituzionala, eremu pedagogikoa, eta bar, hortik edan dugu, hortik hartu dugu, bai, eta horren hausnarketa indogu, eh? Baina ez da hori bakarrik izan, guke, gualegin juga gero, a ber, hausnarketan, oi, Ulibarrin, ba, hainbat, gauzik, eskola kontseilua, zuzendaritza, dokumentazioa horra gertzen zinan, hainbat puntu, ez da? Onzuek zeuen eskoartin erabiliko dozu ez, plan, zeuen plana, ez da? Aurtengo, laurterako itxeko plana, ez da? Ba, ikasleak, irakasleak, ez dozenteak, baina guk hori ikusten duen bizkat horreguan ela nebulosa baten modure, bai? Odei bat izango balitz modure. Eta nahi genuen bizkat hori egitura bat emon horrei, bai? Euran arteko harremanak ero, elementu guztioren arteko harremanak ero be, ba, bizkat aztertzeko. Eta hor duen, nik emotetzat, eh? Hor duen engendune izan zen bizkat, hori, ba, ikuspegi sistemiko batera eraman, bai? Osa, euran arteko harremanak ikusi zeintu zin. Hor, Ulibarri programan agertzen dizen elementuk, ba, ikuspegi sistematiko batera erun, bai? Sistemiko batera. Sistema bat izango baliz modure. Hor kolore bi agertzen diz, ez dago? Iku izango litzake eremu pedagogikoa, behiku izango litzake eremu instituzionala, ez da ondo ikusten, igual, ez da, txikisei, no se puede. Bueno, eta, bueno, ba, hor agertzen diz, euran arteko harremara, fletxita batzuk eta agertzen diz, gezi batzuk agertzen diz, laukixetan agertuko lirateke ba Ulibarri programan hartzen dizen elementuak, ezta? Ba ikasleak, irakasleak, baina guk egin dugune da gezien bidez lotu eta ikusi euran arteko harremanak zeintzu dizen eta horrek be aztertu. Bai? Ta hor azpian ez da ikusten, baina marratxo bat agertzen da hor esaten ba gizartearen eragina edo hori bai. Gezi bat kolore, gezi bakoitze kolore bateko da, eta kolore bakoitzak adierazten dau, ba, hizkuntza formala bada, edo erabiltzen dugune gure arteko harremanetan, hizkuntza formala bada, informala, ez formala bada, batuera erabiltzen badago, edo zer ez da, bai? Ahozko, zein idatzizkoan. Bizka gure ekarpen hau izan da, hartu Ulibarriko elementuak, eta bihurtu dugu, ba, emondotzagu, ba, ikuspegi sistemiko bat, bai? Sistema bat izango balitz modure. Ez gaulan esplikati bizkate gatxe da. Bueno, eta hor duen engen duen esan, ba, igual, ba, hamen zatitxo bat ipini dut, dokumentu gero guzen duen, hausnartu hori, batzarrakein, bilerakein, eta ba, holako estiloko hausnarketa baten lehik ez, da, ba, ikastetxearen hizkuntza helburua, gure hausnarketa eta eztabaidaren ondoren ero, ba, bueno, holako testotxu batzuk sortzen di, eta ean komentatzen guzti, ba, testora, ez da, dokumentura eruteken duen, hausnarketarako, dokumentura eruteken duen, bai, anagertzen zen, idatziz, bai, dakazue beste zatitxo bat, hizkuntzen didaktika, hizkuntzea zaioetan, bai, hori be, bai, beste dokumentu batzu bat, bai, eta horre dokumentuok, ikusi ezkero aldagai bakoitza, ba, anagertzen zen, hausnarketa. Ezta, ba, noiz erabiltzen duen bizkaira informala, bizkaira formala, bueno, baina nintzat importantien azan, gero amaieran, hausnarketa hori indiek ero, hor ikusten duzu hor, egoera hobetzeko hartu beharreko erabakiak ero. Nintzat hori izan garrantzitsuena. Gu batzen ginean,
eztabaidatu bilera bat biro behar direnak, ze baten badakizue bakarrik bilera bakar baten ez dela gauzatzen dize, azkenin. Bueno, batzutan bai, baina askotan lehengoku izaten da hori berotasunin sartu eta eztabaidatzeko. Eta bueno, nitzat importantziena izaten zen hau esatitxu hau, ezta? Guk hori eztabaidatu eta gero zer aldagai horretatik ze atera geinke, zen geinke hobeto, ezta? Aldagai hori ero pertsonen arteko harremanetan ero zer egin geinke. Bueno, ba hori importantzia izan hori jasoti. Ze gero hori erungo dugu geure planera, plana izango dana. Zeago ondiokan hausnarketa da, bai? Hala ba. Bueno, hausnarketa eta gero, ba, claro, hor esan dotzuten zati horretatik, preminak ikusten dizen zati horietatik, ba horrek eruten duguz, taula batera, taula baten jasoken duzen, bai? Eta holako estiloko taula bat izan leike, ba, adibidez, eremu pedagogikoan, gela barrukoa, ba, kudeak eta pedagogikoa. Hor dakazu esparrua, egoera, eta helburua, hor agertzen den lekun, helburua agertzen den hori, hori izango litzateke, lehen hausnarketa eta gero, pentsadogune zer hobetu birdogun, hori izango litzateke. Ez da izplikaten banaz. Guk egin dugu hausnarketa, batugaz, bai, eta esan dugu, bueno, amen, zerren birdogu guk egoera hobetzeko. Ero zelako egoeri nahi dugu eduki. Bueno, ba hori helburu modure hartu eta eruten dugu taula honetara, ez da? Bai? Horretarako pentsa jarduera batzuk eta arduradun bat izendatu, ez da? Ikusten duzu hor gorriz eta agertzen dizela. Ezke taula bat olako izan berde, nire ustez, hizkuntz proiektu baten gauza, dinamiko bat izan berde. On gorriz agertzen dena hor, gero urdinez agertuko litzateke, eta espada beteten ba gorriz jarraituko leuke bardin, ez da? Gauza dinamiko bat izan berde. Gure ustez, horretxe da hor gorrizin eta holanik lagadot, eh? Bai? Bueno. Gero. Claro, hor guk zerrendatu eta taula horretan jarri genituen helburu guztik ezin dozu urte beten-bete, bai? Hau da pentsata, ba, epe luzerako, laburterako, erogeixa, ez da? Orduan bai, enbierdana da, aukeratu biko litzak ez bentsate, klabe batzuk, ez da? Aurtengo urterako, ze helburu klabe nahi ditugu, guk, zentzuk izango diren aurtengo urterako helburu klabeak, ez da? Horrek aukeratu biko genituzke. Hori ikastetxe bakoitzak ikusiko dau, ba, berak. Ehongo diz beti helburu batzuk harinen leikenak, harin, denbora gitxi, eta garrantzitsuak direnak, orduan horrek emiko dugu lehen beti, ez da? Beste helburu batzuk egongo diz denbora luze, ero denbora asko eskatzen dabenak, batez behi jarrerazkoak, ero aktitudeak, ero eskatzen dabenak pertsonen gan, ez da? Horrek epe luzerako pentsabiko dugu, ez urte baten, urte askotan, bai? Eta gero daz, beste batzuk bitxartekuk. Orduan gu junbigaz eskolan aukeratzen zeintzuk diren urte bakoitzarako klabeak, ero lau urterako klabeak zeintzuk dizen, ez da? Bai? Bai da politxe, ero interesanti horrek aukeratzen dizenin beti nun-nun tabloien baten, ero nun-nun jentik biztaratzi, ez da? Ikusteko, ero konstinti izateko bentsat urte horretan horrek landuko dugu zela. Buru neukitzeko beti, bai? Hor, pasiliutik juten gazenin, hene, hor da, ez da? Ba, hori importanti erizten gazku. Bueno, eta gero, horrek helburu hogia, batzuk izango dizan dugu modu urtekuk, beste batzuk momento batenen lehikez. Itzultzi, igual adibidez dokumento bat, hilabete batenen lehikez, da? Ba, bueno, bero egiten dizenin horrek helburuk amaitzen dizenin, ero beteten dizenin, ero usten dugu zenin, bete dizela, ba, ebaluaten berdi. Orduan, ba, amendak garapena, ebaluaketa. Helburuen lehentasunaren eta iraupenaren araberako ebaluazioak eta doikuntzak. Doikuntzak hori ajusteak, ez da? Espadi bete, ba, enbiko dugune da, ba, beste ekintza batzuk pentsa, ba, bete arrasteko. Ero igual, helburu irreal bat ipin dugu, eta hori beba, pentsa enbiko dugu ez da, ba, baztertu ala ez. Bai? Orduan, bueno, ba, igual, amairu amalau ikasturtean, ba, lehengoko iruila betin neurtuko, ero palorrako dugu lehengoko helburua. Ez da, urrengokun bigarren helburua. Ero, gehun biga hori ikusten. Eta gero, ba, importantzite guk ez dugun egin ondiokan da, aurten nengo dugu, ero datoren urtin,
izango da, bera, proiektu guztiaren ebaluazio izango litzatek ez da, ikusi, aila bagara, ero lortu badoguz, laurterako pentsatoguzen helburu guzti horiek, bai? Bueno, hor da, tink, inspektori. Bueno, eta gero oartxoak, amaitzeko, eh? Guri bentsat balizu izan duzkule, lehen goku da, proiektuaren erdian ikaslea jarri behar dugule beti. Beti bentsat behar dugule, ikaslintzako dala, ez da? Bere gaitasunak, bere komunikazio gaitasunak, ez da? Garatzeko proiektua izan behar dela. Guko lan bentsat dugu bentsat, bai? Gero, errealitateatik abiatu, bai? Bakoitzak eukio da belako, beran ikastetxin, gurasu tipo bat, irakasle tipo bat, ikasle tipo bat, ez da? Inguru baten neongo da, eta horren arabera, ba, proiektu desbardin izango da. Gero, hirugarren pinutu, ez pentsatu proiektua papelzati bat denik. Ez da? Hori importanti da, hor kajoin gorde dokumentuen jegero, ba, ezertarako ez dozku balizoko. Eta esaten dutzu ez, aukeratzen badozu ez igual, helburu klabe batzuk urte bakoitzerako, ba, gitxienez akorda iraitzen dutzu zer enbirdozun. Zeure urtekoa helburu zein dan, buru neukiko dozu. Pasilutik pasatzen da zazenean ikusiko dozu, ezta? Eta, bueno, akorden gozaz. Gero, talde bakoitzak bere zeregina bete, amendatoria igual, ba, metodologia, ez da? Eta da, talde bakoitzak bere zeregina bete, nire zan irakaslik eta batez be proiektu egiten dago zuenin, importantide, iritzi guztisak jakitzi, ezin jona baztertu, bai, sentiu da txile taldeku dala, berak emonda beniritzisak sentidu da txile jaso indile, zeker horrek albidetuko dago berak urrengo baten beba parte hartzea, ez da? Akordioak errespetatu eta adostasunean iristeko lana egin, bai? Batez behar deba irakasleen lanaz lotute. Dekalogu nahi neban ipini, baina amarrek ez tozten urtetzen. Daun zazpixan amaitzu neban eta hor gelditzu nitxan. Bueno, zei, hezkuntza proiektua beti jo bede daitekela pentsabetu behar dugu, eta gauza dinamiko bat izan behar dela. Ez da? Nikolan uste bentzat. Eta gure prestakuntza, geuri irakasliona beho betu lehikela. Baina, dakigune gutxietzi barik. Osa, guk badakauze aporta, badakauze esan, baina badakauze bebai zeho betu proiektu hori aurre eruteko eta balorateko eta... Bauzera, dana, ze bat denporain jot. Ez da galderei badakazuen, baina galdera gatzak ezein, eh?